Aferakeko bigarren saio honetara. Aurreko saioen utilako zirkoa munte gendun, eta gaur denporan atzera egin eta dantzan etor gara. Azken aldian zenbat mehatxutaguko Espainiaretzan 80-tik aldatuko Naiz Kataluniak beste ez dugun dantzatuko Herrien dantza da sorbera eta lekuko Naiz Kataluniak beste ez dugun dantzatuko Mugitu behar argi bihurtu orduko Akoiak sarri ongi etorri oi dira Ta panorama hauxe, ta panorama jakin banunik sikira Ez gera gu helduko hola urrutira Baina ongi ikusten dut begien diztira Gordetakoa orain esan belarrira Gordetakoa orain esan belarrira Etxean gana euskeraz eta euskeraz ere eskola Tamarrazkiak ere euskeraz y todo eso no mola Marrazki honenak moldatu dira nire ordutegietan Doraemon ondik ematen dute goizeko ordu bietan Aldatu naute eta banoa, baina etzazu egin negar Ipurdi ikusita erakusteko, hizkuntzarik ez da behar Naiz fama galduta irabazi egiten dugun tarteka Poltsikoan beti dut, bigarren zozer gordeta Banik entzuten ditut erderaz soilik berbetan Zelo kartuta egoten naiz ni goizteko ordu bietan Jakin gura baduzu zuk zer den Benetan bai loke mola Astu zintxan, astu tora emonta ikusi dragoi bola Dragoiak eta bola hoiek utzi Ez duta horren beharra Sinosuke da mutilalaia Bihurria eta azkarra Urruti dragoi bolada Bere zintxanen zalea Doraemon da zu moduko ume Txikitxoen babeslea
jada 30 urte eta deustuk badauka eduki indarra arranoaren azpian tabernak marraztu zuen iparra. Hori da hori garra, baina zuek gauz bat txarra. Nei joditzen dit oraingo hontan, kantatzen igo beharra. Naiz bideoklipen agertzen ez den, deustu argazte bakarra. Naiz bideoklipen agertzen ez den, deustu argazte bakarra. Eusteko esan nahi diot zuen auzoari, eutsi identitate tomateroari, eta noski ba eutsi gazte lokalari. Nor zareten geratu dakiela argi, eusten badiozue gaurko giro